Bueno, bultzatu behar ditugu, eta gainera bultzatu behar ditugu, ba, nik uste dut, indarra hundiz eta kanpaina egokiak egin behar. Euskararekiko dagoen arazoetariko bat da, bat, imigraren ehuneko 85 ez dela sekula pasatuko hezkuntza eredutik, hezkuntzatik pasatuko. Zoritxarrez, hau da, ze, gehiena datoz helduak izan da, eta zuzenean lanera datoz. Orduan, hori egin beharko dana da, epe luzerako estrategi bat. Imigrarik egingo dutena da, euskerak zituen arazoak, edo dituen arazoak, intensifikatu egingo ditu, baina ez ditu berriak sortuko. Oda, nik uste dut esperimentazio guneren bat asmatu behar dugula. Eta nik horretan esperantza handia dukan neurri batean Gipuzkoan egin daitezkeen gauzekin. Ze Gipuzkoa da laborategi bat. Horretarako da, probintziarik euskaldunena da, emigrazio tasak nolabait eramangarriak eta erabilgarriak dira A eredua praktikan ez da existitzen dena da B edo D. Nik uste dut Gipuzkoan egiten badira esperimentazio guneak eta nolabait ba, bide berriak urratzen badira, gero hortik atera ahal izango ditugu ba, beste ondori batzuk herri guztirako. Baina lehenengo eta bainik esango nuke neurri baten ez ikaratu eta ez larritu.